Agur beroak denoi, ikas dezagun bideo honetan, screencast baten bidez, nola egiten den, hain zuzen, sare sozialean, Pinterest sare sozialean, nola alda daiteken erabiltzaile kontua. Sare sozialetan badakizue erabiltzaile kontu bat baino gehiago eduki alditu zuela, eta orduan agian batzuetan interesatzen zaizue erabiltzaile kontu hori aldatzea eta beste nortasun batekin agertzea sare sozial horretan. Kasu honetan pinterest.com/palazio erabiliko dugu eta baita pinterest.com/ikasnabar. Bi kontu horiek ditut eta ikas dezagun esan bezala zelan egiten den. Orain hemen pinterest.comen sartu eta ikasnabar izeneko soslaia daukat. Orain zelan egiten den, ikusiko dugu zelan egiten den aldatzeko, berehala kontu horretatik beste batera pasatzeko. Klik egin behar dugu hemen goikaldean eta eskuman hor daukazue Account Settings, Make a Widget eta Logout. Kasu honetan logout egin behar dugu, hori da interesatzen zaiguna, ikasnabar bezala egoteari uzteko. Horretarako klik eta automatikoki sistemak esango digu saio berri bat egiteko. Hemen daukazue saioa hasteko aukera. Beno, saioa hasteko Pinterestek badakizue Facebook kontu baten bidez sartzeko aukera ematen duela, alegia API-ak kontrolatzen ditu, eta orduan posiblea da, baldin eta Facebook sare sozialean badaukazue kontu bat, automatikoki sartzea honetan. Egin beharko litzatekeen gauza bakarra, hause izango litzateke, orain ikusiko duguna, hain zuzen Facebooken klik egin hemen, eta Facebooken daukagun pasahitzarekin sartu, eta kontu horrekin, hain zuzen, alta eman. Bestela, hemen erregistratzeko aukera dago, eta politika, hemen txebertan daukazue, Pinterestek daukan politika. Guk egingo duguna, izango da, posta elektronikoa erabili beharrean eta gure pasahitza eta bar, Facebooken bidez klik egiten dugu eta Facebooken automatikoki sartuko gara, sartu. Esaten digu pasahitza ez dela zuzena, kasu honetan berria aldatu dut orain dela gutxi, eta hortaz berria sartuko dugu, ia ondo idatzi dudan, ez gogoratzeko esaten dugu, eta honezkero ja gure kontua ulertzen dugu, onartu egiten dugu, eta ja lotuta daude bi kontuak, Facebookekoa eta orain Pinterest, hemen ikusten duzue nire argazkia, horrek esan nahi du dagoeneko saioa hasita daukadala, hain zuzen Gorka Jakobe izenarekin. Hortaz, pasatu gara berehala ikasnabar izatetik, kontu horretatik, Gorka Jakobe kontu horretara. Hemen beraz klik egiten badut, nire kontuan ikusten dira board edo pinboard edo taula guziak. Taula guziak hemen ikusten ditugunak, baita pin guztiak ere sartu uzkero pinboard bakoitzean ikusiko genituzke pinak. Honen bestez, hause da dana, bukatzeko eta laburbilduz gogoratu aldatzeko logout egin behar dugu eta gero beste kontu berri batekin sartu sare sozial horretan.